zuten irrika, sortu zuten zirrara, kezka eta irrifara. Aferek euren biosfera partikularra sortu zuten pasaden ikasturtean. Taberna zahar baten atzekaldeak eskainitako atmosferatean. Gai jartzaile baten burutik, 10 gazteren zurru murrutara. 15 segundoko isunetik, bertsolari gazteen bapateko doinetara. Aferez josi ziren bertso saio eta hilabeteak. Baina aferak asezinak gira. Eta goze gira behindik. Txistez goze, txaloz goze, eta nola ez, bertsoz goze. Herrikotik deustura, deustutik mundura, aferek sortuko dute bapateko zuen. Haizeak garrai ditzan bertso doinuak. Urik ezean sobra maita guardo. Lur dugun gure deustuko herrikoa. Hauxe da gure mundua, aferen mundua. Ongi etorri eta hasi dira bilaka burua. Gaurko saioan badirudienez librean dugu hasiko. Gaurkoan ia egiten dugun zerbait berezia biziko. Naiz deustukoan ere banaizen, suertatuz pixkat kritiko. 5 kontinente etorri gara eta 1000 estereotipo. Jakingo zuen antxeik parek deustuko gazte talde feministik 10 urte betetxuz eta gaur iarra frontoen jinde euran ibilbidin dokumentaliz. Bale, hemen 10 urte horrenin zuek bertako bikidez eze, baina era diferente baten biziko zue urte horrena. Aiza, zu talde feminista sartu behar izan, aurten. Eta zu malen talde feministi eratu zenetik, zabiz bertan biharren. Berez erreza gogu taldean, gure ondoan egotea, errespetua mantentzea eta iritzia ematea. Borrokarako grina nahi dugu ta zure borondatea. Gu aspalditik gabiltza baina zabalik dozu atea. Ibilia naiz manifetan da, martxoak 8ko greban. Naiz asanblada eta elkarte asko ditudan hemen aukeran. Feminismoan murgildu naiz ni beste askoren antzeran. Hainbeste jende
ez aldizu ba erretzen. Noski batzutan errena zela, hori ez da nobedade, baina alan behenaz ibili, joateko gogorik gabe. Auzo batentzat importantea da gure taldea pare, sistema baten kontra gabiltza elkarrekin parez pare. Ta parez pare zure ondoan, hementxe entzuten nauzu, emakumeok bizi ditugu, hainbat gauza arriskutsu. 10 urtean seguru egingo ziren 1000 aurrera pausu, zuk pertsonalki auzoan zeozer malen igarri alduzu. Noski urtetan aldatu dala auzoan eten panorama, guk lana gogor egin dogutan, ezin da aldatu dana, alanda bere ez daigun sortu, auzo honentzako drama, azken finean pausurik pausu egin behar baita lana. Bai pausuz pausu lortzen ei dira, hainbat ta hainbat helburu, da emakume izatearen sentitu nahi naz seguru. Ondo tratatu seguru bizi, espazaz hainbat apuru, ta horretarako beste 10 urte hemen segiduko dugu. Deustun ondala urte batzuk, kadenas bizinai enpresik katik etxei lagatzen, eran jarduera ekonomiku lagaban, eta hori pabelloi edo lokala utzik gatu zen. Bueno, auzotarrok horregoeran lokala bere eskuratzeko batioen. Bueno, zu nahi za errefuxiatu bat. Eta Santutxun egon za gaur arte, ongietorri refuxiatuak aurrera auzoko dinamika lagundute, eta gaur herribera jasa eta auzotarrek ongietorri segontzuen. Errefuxiatu gaztea naizta, gaur egun ez den arraro. Nire herritik nire kontrara, itxasoso bat igaro. Iritsi eta nik hasieran, buruan duak takabo, ongi etorri bat jaso eta berotuz noa gehiago, etxetik urrun baina sentituz
inoiz baino gertuago, inoiz baino gertuago. Naiz da hemengo jende arruntak hartu arraro tankera, nik ez nuenez erabakia hartu izanak patera. Nola jendea hurbildu zaidan, esker ona ematera, nik eskertu dut besarkada bat, eta lehenengo platera, beste guztiak nik agurtzeko, noa eurekin batera, noa